Kaixo guztiemi, hemen naukazue berriro, bideo tutorial bat eskaini nahian. Oraingo honetan, SharePoint inguruan, gune bat zelan sortu egiten dugun ikasiko dugu. Lehenengo gauzak jakin behar duguna da, non aurkitu egin aldugun SharePoint. Horretarako, jo egiten dugu office.com webunera, gure saioa ireki, eta irekitzerakoan honelako esparru bat topatuko duzue. SharePoint non aurkitu aldugu? Bi modutan. Lehenengoa mengoiko partean, eskerrean, aplikazioak abiaraztea, eta hemen aurkitu egiten dugu SharePoint. Hori agertu egiten ez bazaizu bigarren aukera, beste bide bat. Aplikazio guztiak ireki egiten ditugu, eta aplikazio guztien inguruan, eskuragarri ditugun guztiak irekiko zaizkigu, eta hemen aurkitu egiten dugu SharePoint. Klikatu egiten dugu SharePoint. Lehenengo gauza begiratu egin behar dugun hauek dira, gure gune guztiak. Lehenengo gauza jakin behar duguna da, Teams talde bat sortu egin badugu, automatikoki sortu egingo digula gune bat. Horretarako, menu azkartza martza, gure musikaldiak egiten ditugun taldean, hemen aurkitu egiten dugu gure esparrua, elkarrizketa, dokumentuak, kuadernoak eta barrekoak, eta hemen ikono honetan ikusi egiten duzu Teamsekin lotuta dagoela. Hor klikatuz gero, sartuko ginateke gure Teams kanal horretara. Baina, guk egin nahi duguna da gune bat zerotik sortu, orduan, zer egin behar dugu horretarako? Ikusi egingo dugu hurrengo kapituluan.